abiatu ondua zen orduan. Geroztik hori guziak haundizki izan dira, egon hastapenak biziki xumeak izan dira, olako ziren. Hala, Jesusen izan alare eta Mariarena alare izan nahi izan ze. Hok, frango erabiliak ziren, eta kuskur horiek, kuskurrak hamasei garren mendean, eta mende haste hortan agri ziren. Data hasi gire ezartzen. Johara, Iban zautia da, Iban otipia. Eta jo hemen ez da ageri zerden txusen. Zango hautsa izan baitzen. Eta, hola, hauzoko atien motaia zen. Eta, idarrizoko atien, eta hori ere, bonita da, biziki bonita da. Jo, zangoa ez harri diogu, horri, Ba, ikusten da. Hora, Jesusen zera da betikoa da, hi, eta ez, Jesus, eta hau, Maria, Jesus Maria. Zenbaitek irakurtzen dute alfa eta omega. Hora, ez da omega izaten altzeren, omega dena bat baita, hau ez du. Hemen, hara, eta Maria, eta ardura, biziki ardura ikusten da Jesus eta Maria, elegarrekin. Hora, kompozizioa biziki edarra da, balita da. Eta hemen, gainera, badu berezitasun bat, zer ez berezitasun bat, bakarra ezakutzen dutena. Dena behititua da, ez da biribiraren erdian. Eta horrek emaiten dira balako, ez dakit, jauntasun bat bezala emaiten da, berezitasun bat badu. Eta edarra da. Maluroski, harria usterra da, joankorra da, eta errea da. Gizu harria da, bere xumean, jaldi berean, badu jauntasun bat, eluzau gogora, badu nortasun bat badu, haundia badu, tinkia da, usai emano tinkiagoa da, eta hori egin duenak, bat zuen, dezein aderran egiteko, eta ahala bat zuen. Hau garbi-garbia, mos garren mendekoa da, lehenagoko ez bada. Zeren baitziren eskual hilarrietan, baitziren hilarrek aspaldian. Eta ageri dugunek ez dela data egiz du, biztadena, biziki higatua da, nahiz da, harria frango usterra den, ez da harria azkarra. Eta gero, arma horiek ez bata, arbaleta, eskudua, jala emeiten du eskuadaren emeiten du. Gerla gizon baten eta tomba izan daiteke. Nola pasatu dituen mendeak horrek gure hilarrietan, misterioa eta misterioa ez da, baina beti tradizionia atxiki dira. Ez dira xeatu eta hori egon da, dana martiriko herrian zen, dana martirin zen hori. Data ere badu, irakurtzeko, 1500 ezer nahi izaz, 1500 eta 1700 iduri du. Hara hori ere, ez da jain edarki egin ageri du zaharragoa dela. Zer, onduz ikasiz joiten ziren, eta langile horiek, mendetik mendera. Eta influenziak ere eragina zuten, eta nuntik norakoa zuten eragina, edo lekukoa zuten ez bakarrik, edo beti eragina izan da, non baitik, baina egiteko da bakarrik. Eta gehiago dena, gelitzen diren bakarrak, zeren hautsi baitzituzten, amaseita, bereziki, amazazpigarren mendean seurenik, harri eder horik, jintzirelarik, zaharrak, seatu zituzten, zeren espaitziren biziki, eta higatuak ziren, azkar higatuak. Orduan, egon ziren bakar horiek, hain zuzen ez dira harri honak, ez dira harria, ez da iraunkorra. Bat bada Dona Martiriko pasatu duena, harri azkarrean egina dena, eta data bat bat duena, eta, hamasigarren mendean gaztekoa da. Baina, komuzki harri, eta soldatuaren, eta militarraren harria, eta hobia ere, ze harri usterre, ze harri arruntez egina zen. Hara, hau, beste harri hau, hau ere, nuntik nola jinden harri hau, ez dakiko, deusik ez dakiko guntaz. Nolaz sartu da
lauki formako harri hori gure, gure eta hilarrietan. Bezakigu. Kauza seurra da, dena da, harri lantzale ofizialek zitezkeela. Zena, lana bizik edarka egina dira, badira ingurumen batzu eta badira inak, eta arriten dara xanfrain batzu bat, eta inak muneko bat ditu funtsian. Hau bera ere, erdiko dezaina hau, bizi, hasi komplikatua da. Letrak, hitzak, letrak, eta klasikoak dira, ara hori klasikoak dira letrak. Sepulture de Esteban de Zublet. Hans Mazpigarren mendean, erran behar da orduan eta lehenako eta geroago ere, bazirela bideen gainean beti langileak lanketa zabiltzanak. Eta joiten zirenak lana zerren lekurat. Eta katedralak hona hola eginek izan dira. Eta gure listak arduretan hola ziren. Eta langile lehikean gainean, Elizabat iten zelarik, ez zen aski arginik, eta maiteko. Eta hor dian, bon, jakiten zen, lehken Eliza egiten da, eta bon, langile egiten ziren, eta Elizaren egiteko, eta bon, hori guzio desagertu dira.